Eskarne Mujikak Agota Kristofen analfabetoa idazle narrazio autobiografikoa euskaratu du. Hungariarrak 11 atal laburretan jaso zituen bere bizitzako une erabakigarriak. Tartean, betirako markatuko zuen erbestea eta ama hizkuntzan ezin idatzi izana. Liburutxo honek 2004an ikusi zuen argia. Hau da, autorea hil baino 6 urte lehenago. Bertan, bere bizitzaren une desberdina kontatzen ditu 11 kapitulotan, modu labur bezain indartsuan kontatu ere. Haurtzaroa, herri txiki batean igaro zuen aita amenetxean 2 nebekin batera. 4 urte zituela, gaixotasun sendaezin bat harrapatu zuen, eta betiko markatuko zuen gainera, irakurketa. Inolako zalantzari gabe, haurtzarokoa izan zen haren bizitzako garai sasoirik zoriontsuena. 14 urterekin hiri batera joan behar izan zuen. Estalinismoak gazteak doktrinatzeko sortu zituen barnetegietako batera. 4 urte zituen. Han ezagutu zituen disiplina militarra, libertate eza, lehen hizkuntza arrotz inposatua, errusiera, familiaren sakabanaketa, zorigaitza izbatean esatearren. Gordean eta altzuen guztietan irakurri egiten zuen, eta idazketa sekretu batez poemak osatzen zituen iragan galduari buruz. Hantxe ezagutu zuen halaber pobrezia galanta, lehen hautik ere bai, baina ordukoa gehiagizko izan zen. Eta sos batzuk edo jan apurren bat lortzeko esketxeak idatzi zituen, gero barnetegian eta eskolan antzesteko bizpeiru lagunekin. Saririk onena baina, barre eragiteak ematen omentzien, izan ere oso garail grisa ziren orduko haiek. Barnetegitik irten ostean, fabrika batean lan egin zuen alfombrak tindatzen. Lana gogorra omentzen. Lortu zuen hala ere, poema batzuk argitaratzea literatura aldizkari hungariar batean. Garai hartan ezkondu egin zen oso gazterik, 19 urterekin. Handik gutxira, herria gobernuaren eta komunisten aurka altxatu zen, baina Sovietek matxinada eragotzi zuten eta berehala etorri ziren errepresaliak. Hildak ugari eta jende asko eta asko Sovietar batasunera deportaturik. Senarra atzituko zuten beldurrez, bikoteak alabatxo hartu eta Austriara joatea erabaki zuen. Nahiko hurbil bizi ziren Austriatik. Iesa, muga. Muga iragan beraz eta Austriatik Suitzara joan ziren, eta hantxe bizi izan zen Agota Kristof hil zen arte. Eskortasun beltza darie haren lanei. Damu omentzen Hungaria utzi izanaz. Bere editoriari esan zion nahiago zuela 2 urte presondegi sovietar batean eman izan balitu eta ez erloju fabrika suitzar batean 20 urte lanean. Oso latzak egin zitzaizkion Altzairuz koialaren alde honetara etorri zeneko lehen urteak batez ere. Dena arrotz zitzaion. Deserriak zauri sakona egin zion. Deserroturik sentitzen zen. Familia galdu zuen, herri baten parte izateari utzi zion. Ezin zen bere hizkuntzan bizi. Erdibi eginda geratu zen betiko, alienatua, iraganaz gabetua. Erbestean, eguneroko bizi modua goibela zen Agota Kristofentzat. Itxa eta hutsa, beti berdina, esperantzarik gabea, bakartia eta hautsia. Herrimina eta iraganaren nostalgia gainditu alizateko idazten hasi zen. Babes hartu zuen herrialdeko hizkuntzan idatzi ere, frantsesez. Ura ikasten zuen heinean. Horretxek salbatu omen zuen, idatzi beharra zeukan bizirik iraungo bazuen. Urri horietan zehar, horrelakoa kontatzen dizkigu bere ohiko estiloan.
esaldi simplea normalian, zehatzak, biluziak, deskribapenik apenas, adjektiborik ez da geri, eta hala ere, unkidura eragiten du irakurle askorengan. Tonua indartsua eta benazkoa. Tarteka poesia zipristinen bat, ironiazko ukituren bat. Bakartasuna. Literatura maite zuen, liburuak maite zituen. Ez zuen nahi ordea, literatura munduko jendearekin harremanik izatea. Apaltasuna zuen ezaugarri eta ardura handia hartzen zuen bere intimitatea babesteko. Bere bizia, literatura lana, hizkuntzarekiko zuen jarrera. Muturreko diskrezio horrek bere burua bakartzera eraman zuen, idazle gisa ia marginatzeraino. Irakurtzen ikasi zuenetik, Agota Kristof gaitz sendaezin bate jota zegoen. Idazteak ez zion bizitzen uzten, baina idatzi gabe ezin zen bizi. Literatura zuen, iesa eta aterpea.